Kaixo lagunak, zuek ondo dakizue zein diren txirri mirri eta txiribiton, Euskal Herriko bazter guztiak alaitu dituzten pailazuk. Baina, irudi hauek ikusi ondoren, hobeto ezagutuko duzue zergatik diren hain txirri, hain dotore eta kanpo larruxa, mirri, hain biurri eta txantxalaria, eta txiribiton, hain potolo eta xamurra. Ikusi nahi alditu zuela. Kohete baten antzera, sar daitezela.